ongi etorri beste bideo batera. Hemen, bi areketa ikusiko ditugu pegi amaieren guruan. Bietan, tema berdina da. Erregearen bultzadak. Kasu honetan benetako partiatik ateata dago posizioa. Rogers eta Xirofen artekoa. Zuriak irabazi egin behar. Baina ez da horrez ematen. Zerek mugimendu zuzena, errege F5, ez du irabazten. Errege G2, errege F4 bakatu, errege F3, orain juten badimada begia jatera, errege F6, errege F4, eta hau, noski, berdinduta da. Beraz, hasierako posizioan, irabazteko egin behar den mugimendua, errege G3 da. Oztopatzen erregearen, errege beltzaren mugimendua. Eta esan behar da hemen, Xirofek laga egin zuela partida. Zergatik, errege G1, F4. Hemen aukera asko daude, adibidez F5, lehen ere hori gizzaken, errege H4 eta gero, lauki kritikoetara sartuko da, eta hau oso arazi da. Beraz, F4 eta gero, gehien aguantatzen duena da, errege F1. F5. Eta hemen dago, zati zaiena. Zergatik orain, errege F3 ez du irabazten. Orain, F5ak berdinketa lortzen delako. Adibidez, errege E3, errege G2. Eta, askotan ikusten dugun bezala, errege D4 ezin da jolastu. Errege F3 eta gero, beltza izango da erabazten duena. Errege E5 eta gero, errege G4 datorren. Eta askotan ikusi dugu, irabazta dagoela. Beraz, errege E2, bakatu, errege E3 eta errege G2 eta gero, ez errege D4, bazik eta errege E2, oposizioa mantenduz. Noski, errege G3, errege E3, errege G4, eta orain ez errege F2, errege F4 eta gero, beltzak dakalako oposizioa, baizik eta errege E2 eta errege F4 eta gero, orain bai errege F2, oposizioa lortuz eta berdinketa lortuz. Beraz, ikusi dugu, errege F1 eta gero, ezin dela errege F3 jolastu, beraz, F5 jolastu egin behar da, errege E2, errege F4. Eta hemen, beltzak bizpairu saiakera ditu. Ikus ezagun, ze gertatzen da, orain, F6 jokatzen badimada, lehenengo F5 berdina. Baina orain, errege zuriak leku gehiago daude. Eta oposizioa hartu egin dezake, errege E4ekin. Eta hau erraz irabazta dago, adibidez errege F3, errege E5, errege F3, errege 6 eta peia. Errege F4 eta gero, oposizioa mantendu egin dezake beltzak, eta orain irabazta dago, lehen ikusi dugu metodarekin, F6. Eta hori da mugimendu bakarra. Ze errege E5 eta gero, errege F3. Eta zira ikusi dugun aldaeran atzekoan gabe. Errege F6, errege F4 eta hau berdinduta da. Beraz, errege F4 eta gero ikusi dugu F6, ikusi dugu errege F2, bueltan mantzake baita ere errege beltza, errege D3, baina errez bultzatzen du errege zuriak errege beltza, errege E5, errege E3 eta orain berriro F6. Gogoratu, ez da inoiz oso berandu akatsak egiteko, errege F6 ez du irabazten, errege F4.
bigarren ariketa. Hau ere benetako partidatik atatago, Andrei Sokolov eta Borodnikoven artekoa. Zuriak irabazi behar. Eta dagoeneko metodoa erraza izan beharko litzake. Lehenengo mugimendua errege B5. Noski, errege D6 eta gero errege B6 oso erraz irabazten du, beraz, beltza saiatu egin behar da bere peoia koroatzen, errege F5. Alau. Eta hemen, bizpairu saiakera ditu beltzak. Errege G4 eta gero peoia koratzeko, A5, F5, A6, F4, A7, F2, A8 dama, adibidez, G2, F2 bakatu, baina dama G2 eta gero hau galduta da. Zuriak irabaziko. Alau eta gero, ze beste aukera daka. Errege E5. Hemen zuzenean A5 jokatu egin dezakegu eta errege D6 eta gero errege D6. Erregea butzatuz. Eta asko ze lehenago helduko da, zuria beltza baino. Beraz, A4 eta gero zuzenean jundeteke E6. Hemen irabazteko mugimendu bakarra errege C6 da. Eta hemen Borodnikovek laga egin zuen partida. Bi aukera. Errege E7, A5. Errege D8 eta orain ez A6 baizik eta errege B7. Utsatuz. F5 A6, F4 A7, F3 A8 dama eta errazia hasiko du zuriak. Beraz, errege E7 ordez, F5 jolaztu egin dezake, hau ere irabaziko du zuriak. Bost, lau, 6, F3, A7, F2, A8 dama, F1 dama, baina orain dama E8 jake. Betzak ezak abeste okerorik, baina F8 bera jutia, errege F6 adibidez, dama F8 jake, eta aurrengo mugimenduan damak dama betza jango du. Eta noski irabazita da. Eskerrik asko gore egoteagatik eta horrengo bideo batera.